taldean lasterka, zein oinez, motelago edo azkarrago, 10 urterekin, edo 40rekin, edo 70rekin. Modu askotan parte hartu alko da urriaren 16an Aretxabaletako Urkulu urtegian egingo den kooperatiben arteko 7. lasterketa solidarioan. Modu asko, helburu bakarrarekin, behar gehien dutenei elkartasuna adiraztea. Munduko maparen gune pobretan jaio, hazi eta bizi direnen bizi baldintzak hobetzen laguntzea. Mundukidek martxan jarri eta gero eta bidelagun gehiago dituen ekimena. Zure parte hartzea behar dugu mundukideren programei babesa emateko eta hegoaldeko pertsonen bizi baldintzak hobetzen jarraitzeko. Fagorren Eternikan prest gaude. Eta zu? Guztion alea da garrantzitsua eta egunean bertan Urkulun ezin baduzu egon, eskuratu dortsal solidarioa. Eman pausoak korrika edo oinez, kreanen eman dugu. Eman izena orain, eman pausoa mundukiderekin.